Mari Urrikenak eta... Mari Urrikenak zan dago, zulue zan hartago. Baina arrelotu eta garbitutu eta zer dut binkia. Bai. Eta lehena esan dago, Mari Urrike zuez, guztenik zu atzien da, hortik urkiola nago amotora pastatzela, amototik hona atortu zela. Amototik oizera, ez da? Sarri mendire. Sarri mendire. Sarri tegen zeita da hori. Mari Urrike zulunti bat da. Bai, bai. Hone, lehen arrezak anidun eta garrazen guztu soltotan, dibara mototan egizan jentia, da bim, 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 zeate sentit ezan urri naino, batzuk esan bakatu dezila, batzan ez da egin. Eta Mari Urrike, zuok esaten, ze Mari Amotoko hori Mari Urrike esaten dutxe zue hemen? Dize, bai, Mario Urrike esan jainkozie. Bai. Amotone uri horrazten eurrezko horrazia zegoten zala, eta gero, egaran oizera bastarra zaintzen emitzen zala, eta esatu zuen jaman.